Eneko Furundarana naiz, Usurbildarra, 18 urte ditut eta eskualdean ibiltzen naiz Bidasoa Irun taldean. Egia da, konpromesua handia dela, holako talde batean egoteak, baina normalean egunero joan behar izatet, Iruna. Bertan partiduen arabera izatea, baina berez egunero entrenamendua izate dugu. Gero bai izate dugu gimnasioko denbora bat, eta partiduak preparatzeko bideo sesioak. Eta esan bezala egunero, eta konpromesua handia da, baina azkenean gustoa egiten dian gauzak ez dira hainbeste kostatzen eta alde horretatik behintzat ondo eramatet. Hoi da, bai, normalean, nire lagunak baino gutxiago ateatzeko aukera izatet, baina ni saiatzen naiz zentratzen nire helburuak zein dian eta badakit zaindu egin behar dela, deskansuare oso garrantzitsua dela eta alde horretatik ez zait kostatzen egia esan, oso onartuta dakat askotan nire lagunak parranda joatean bitartean nik etxea joan behar dela, baina gustoa ari naiz, azkenean hurrengo gunean partidua ere gustu asko joaten naiz eta azkenean beste entretenigarritasun puntu bilatzen saiatzen naiz eta elikadura aldetik bai zaintzen naiz, baina ez pentsa gauza handiek egitetenik, ni txikitatik oso ondo jan izan dut eta bai beste batzuk pixkat supermerkatuta eta jotean, ni behintzat saiatzen naiz aldan ondona jaten eta esatean txerrikeriak ekiditen, baina ez dakatola beste munduko ezer prepatuta. Pandemiak eragina izan du gabe denongan, beti bezala, eta guk gehien bat kostazitzeaguna izan zen aurreko urtean publikorik gabe jokatu izanak. Azkenean ohituta gaude beti armaietan jendea egotea eta isiltasun sentsazio hori izan zen nik uste gehien bat kostazitzeaguna denoi. Arraro daitezen partidua jokatzen hasi eta inorrez egotea animatzen edo begira. Baina guain ja bueltatu da pixka bat eta entrenamenduari dagokionez izan ditugu periodo batzuk etxean egon behar izan dugunak taldekoren batek kontagiatu edo egin delako. Eta guain bakunazioak egin dela eta askoz lasaiago daude gauzak, guainik ez gara guztiz normalitatea itzuli, baina esan genezake guain dela hilabete batzuk baino lasaixeago ibiltze gehala eta ondo pasatu pandemia. Nik txikitatik kirol ezberdina probatu izan ditut. Hasieran gehien bat pelotan eta futbolean ibiltzen nintzen, eta eskubaloia egia esan enun asko ezautzen, enitzen bate ibiltzen. Eta izan zen eskola kirolaren bidez eskubaloia zautu nuen. Hasi nintzen garai batean pelota, futbola eta eskubaloia egin izan nituen. Eta azkenean pilota pixka eta apartatu bezala egin nuen eta zentratu nintzen gehien bat eskubaloia eta futbola. Eta azkenean izan zen 14 urterekin hola ezakin izan zen, saturatutan, enitzen partidu guztita iristen eskubaloia eta futbolean, eta batera baki behar izan nuen. Eta Bidasoan interesa ere hortze hon, pixkat hitzein nuen beraiek eskaintze zidatena eta eta azkenean erabaki nuen eskubaloian alde egitea, eta gaur egun esan daiteke behintzat ondo eta zaitala eta guztua nago. Nik uste kompetitibitate puntu hori ere hola gure artean, baina esan bezala laguntasuna garrantzitsuagoa da, kompetibitate puntu hori badago taldea hobetzeko, bata beste baino beha izateko saiakera bai, baina kanpotik ikustean bezala gure aldagela oso bateratua dago, denen artean oso ondo moldatze geha, eta arazoren bat balima dago edo hitzitea, naturaltasun guztiz, eta aldagelan oso harreman hona daukagu elkarrekin, eta nahiz eta batzuk izena handiko pertsonak izan, lehenengo egunean nahi etorri zitzaidan umil, Julen Agina galde bera, nik uste ezagunena bera dela, eta oso humila, eta gazte hongana etorri zen, eta laguntza edo zer behar genuen bere laguntza eskaini zigun, eta alde horretatik oso aldagela unitua.
Bai, nik uste eskubaloiak ez dakala zerikusirik futbolean nik uste ditugun irudi batzukin. Nik uste gure taldetako afizionatuak elkarrekin oso ondo eramate dela. Guk hitz egitegunez behintzat beste taldeetan ere giroi gaitzen egiten da. Nagusi da nik uste laguntasun giroi eta afizioen artean hala izaten da. Kanpoko afizioaren batek etorri nahi badunea, gure afizioarekin harremanetan jartzen da, sarrerak ematen dira, erreistasunak jartzen dira, zaleen arteko harreman hori aldan honena izateko eta ez dago bate hola, badago pixkat pikatzeko hori, baina oso modu sanoan eta inongo violentziarik eta ezer gabe. Azkenen zuk esan dezun bezala oso denboa laburrian izan da aldaketa handi bat. Eta hasieran bai pixkat txokatze ziala, pentsatzea beraiekin taldean egongo nitzala, zuk esan bezala aldagelan, bidaietan eta egon. Eta hasieran bai pixkat txokatze ziala, baina gero esan bezala oso azkar ohitu gara bestuarioa, oso harreman hona egin dugu holako jokalariekin. Eta nik uste beraienek bai ulertze duela gure egoera, 18 urte gaztetxoa, holako aldakela batera sartu eta pixkat kosta egiteala, baina beraiek esan bezala beti etortzeia laguntzeko ezak zer eta notatzea beraiek guri laguntzeko prest daudela eta hori azkenean gutzako oso garrantzitsua izatea aldakela baten onartua izateko ez da. Azkenean oso papel garrantzitsua izan du, nik uste beraiek gabe enitzala iritsiko baina ontogira, azkenean zuk esan bezala doaiak eukitzea oso garrantzitsua da, baina burua bere tokian egotea ere oso garrantzitsua da, astero edo kasu honetan egunero lan egitea ere garrantzitsua, egunero hobea izateko saiakera hori mantentzea, ambizioa mantentzea, azkenean batzuk horrelako momentu eta iritsi eta esateko, nire nahikoa egin dut eta garrantzitsua da ere bai, honaino iritsi naiz, baina lanean jarraitu behar dut, hobetzen jarraitu behar dut, eta nik uste hori dela garrantzitsuena eta nik uste izan dituten entrenore guztik hori erakutsi didatela, txikitatik, Usurbildik hasita eta bain bidasoan, hori erakutsi didate eta oso eskertuta nago beraien lanari. Nik uste Usurbilko eskualoi taldeak erakutsi du lana ondo egiten dula, herriko jendeakin, esan bezala herri txiki bat geha, hori halaxe da, baina azkenean apuntatzen den jendeakin lan ona egiten saiatzen da, saiatzen dira umeak ondo pasatzen da aldi berean alduten neurrian hobetzen, eta nik uste Usurbilek fama ona atera dula, esan bezala jokalari desente atera ditulako elitera iritsi dianak, eta esan bezala nik uste ondo ari dela lanian, bai umeekin eta bai gazteekin, azkenean ondo pasatzeko helburu hori mantelduz, baina lana egiten eta hobetzeko saiakera hori mantentzen. Kasuak eta kasuak daude ere bai, eta nik denetik ikusiet, batzuk badaude eskubaleko soldatatik bakarrik bizi dianak, eta ere bai ezautzeet jendia beste lan batekin partekatu behar dunak eskubaloia, eta nik usteet talde bakoitzaren egoera ere oso ezberdina dela, jokalari bakoitzak zer eskatzen duen, jokalari bakoitzaren egoera ere bai, hemengoa dan, kanpokoa dan, ez dakiz zer. Orduan, hainbat faktorek eragiteu hor, baina nik usteet lehenengo Asobal ligako mailan momentuz bizitzeko aina ematen dula. Gero ez da futbolean bezala, behin erretiratuta bizitza egin daukazula, gero ikasketak eduki behar dituzu atzetik behin eskubaloia utzita gero zerbait eukitzeko nondik tira, baina nik uste eta bizitzeko kasuak eta kasuak beti zela, baina nik uste eta nik uste momentuz baietz. Ni azkenean oso kirolari izan naiz txikitatik, beti izan dut kirolean jokatzeko gogori, eta nik uste guantxe bertan daukaten ikuspuntotik behintzat, gustatuko litzaidakela kirolari lotutako zerbaitetan lan egitea, behin elitea utzita gero, baina gero azkenean momentua iritsi behar da, segun eta egoera nolakoa den ikusiko da, baina momentuz esan dezaket kirolari gustatzen zait eta ea lortzen duten. Zenbaki bat. Zazpia. Kolore bat. Beltza. Miresten dezun kirolari bat. Manola Geretxe.
Zurea ez den kantxa bat edo jolasleku bat. Futbol zelaia. Ikusi duzun azken pelikula edo seria. Toy Boy. Liburu bat. Liburu bat. Nurren saga oso. Abesti bat. Abesti bat. Aldapan gora. Sare sozial bat. Instagrama. Usurbilgo txoko bat. Dema plaza. Santi Xabelak ala Sagardeguna. Santi Xabelak. Oporretarako toki bat. Noja.